eta honek reketiegia zeuen etxida eta pasau ziranean, etzien danok bederatzi nebarrebok egon zinien, gurasuek eta mama? Ez. Nortzuk? Hori hau hile. Ordue. Ez, baina reketiek no zilabien Pedro orduen. Amen da bizila, amen egon. Barraketik hori orduen, amen orzan, baina hori orduen etxin ezan hon. Hori Durango narratu abien da, Durangora gurera baina hain sartu ziren. Bai. Dorie gero ordutik egitegu, gorren barri iztakit. Ba, orduan, Pedro zer bajausan, Durangora miliziano moduen edo? Ba, Pedro orzan, Durangon reki zeute. Da, eian horre bierra. Da bierrin onzanien, ba, Durangone hartu ingabien, guke Pedro eskain ikusi egitegu. Noz ikusi zinuen azkenengo? Gure atorri zini, Pedro, guri nizan. Zuek, Pedro, noz ikusi zinuen azkenengo? Ezkainun ikusi txuri ezaben ikusi etxin urtabenetik. Ba, azkenengo... Bierran kuenta gero urrengo zan artien lehen guzuk eta zelan hilea biela. Horri hilein zala. Pedro, nik hori ez da, beha orduen guri nizan, gu txikik egin zen ez da. Da besti soldo gero babien, Juliane? Julian gero txo, beha. Orduan nintzen, hasiko ga igual banaka. Pedro bajausan biharrera, ez da, egun hortan, izango zala apirilean edo izango zan, biharrera bajausan, honek reketiek Durango hartu abien, eta fabrikatik atara eben? Ba, hori, holan izango zan. Pedro guzkein ikusi. Pedro biherrik jaben hankabez, da hartu gabien, Durango ez da izan hartu egin, eta nik agordun, behor duen Pedro txin ezan hometzen. Eta zuei, nok eza hotzuen ikusin jabiela Pedro detenidute edo? Benen geure lehenguzo batek eta beste Romioko batero bi. Eta ze eza hotzuen, etxera joan ziran esaten Pedro ikusi jabiela? Gero zen hori, gero... Hori gero... Pedro, barri egezain topetan orduen, geu preguntez hasintzizan nien. Gu Pedro eskainu jakine zelan da bilen, onio bizikongo alatu gintzizan. Da, horretik, gero jutu gintzizan, presioneru eta esuleku eta... Nora joan zinien? Leheneko bitxo ezela eta gero horre beste bat, gorbe joztien, amandik alein, zelan, urbizia? Horre horzien, presioneruek eta burgozera ino guntzan egeta. Iulo, nire gazti dauzte, baina bitxo ezela leleko, zentru zan, da gero bitxo ezela di murrizia edo. Horrezta berrezen murrizia. Anten zotozila beste batzuk. Da, handi gero burgozera ino guntzan. Da, ezaben topetan, da borduen hasi gintzan, zer, da gero... Borrek danok bilizien bueltaka, horre lehen guzu beta gero agertu zinin borrek handik. Horrek zabien, zelan han hila bila. Eurik ikusite? Eurik ikusite, bai, eurik inontzala. Eta nun hile ben, orduen? Hemen otxandizoko horre... Otxandizo ino beran. Horre horretani. Baina otxandizo ez, otxandizo Durango hartu totzen da. Bai, eta tiro bi emondotzi ezela esan hotzuen? Nik ez da Eta lurperatuten undauen jakiterik bez, ez da? Hori guk ez da gino ez ebez. Ez ibili izan bile, gero patzau ziren, niri bilen da niri bile. Ezagina hori eta gino, zelan osan rekizete gorrozekin, jonekin desaparez izan daba, ez aizkun horrek hilea bila. Behan di gerola. Horrek euro bezoldu onzinare hilea zurdu. Eta zuek kalien eta lasai galdetu alzinuen esateko ia hori, basaten desaparezidun jala, eta zuek hori lasai galdetu alzinuen edo izkutuen galdetu bi izaten zan? Ez da gini zelan, hori... Nori preguntetan zentzan hori? Jakine, ondino hilea da bizi da, uneskak hilen da, horrek ibili izan bile, da ere inunez abintopetan da borduen txitzin handi urte betea da, horre horren zen entierru itzien.
Da entierroen, ja entierroen dorzia. Ba, horren tesian, zelan ikusia bien. Eskainun, Eurik dana inzala, bile guztietan bile, eta inundi notezia izan, da orduan txipitza, egia da. Eta orduan funerala entzin duen. Ba, funerala intxakon. Baina, jakin barik. Holan konkretu ezin duzan, ez ebe hori.